Gaueko ordu bata eta 13, pronostikoak betez, irabazi egin diete Muruak eta Eskuzak Rekalde eta Gabirondori 22 eta 16 irabazi diete Gasteizko hogeta pilotalekuan jokatu den B-serieko Andre Mari Zuria torneoko bigarren finalerdia. Lehen partida zen bikotentzat, beraz gogoratuko dugu nondik zetozen batetik Ander Murua B-serieko Mastersa jokatzen ari da Josu Eskirozen batera, joan den asteburuan atsedenaldia eduki zuten, baina aurrekoan Peña eta Lozari Huerkanosen irabazi egin zieten. Arkaitz Eskuza Erik Jakarekin ari da eta joan den asteburuan ere irabaztea lortu zuten hauek, kasu honetan Lizarran aparteko erakustaldia eman zuen batez ere Erik Jakak eta Salaberria eta Morga Etxebarriari irabazi egin zieten. Xabi Rekalde ez da ari, Mastersean naiz eta partida bate jokatu zuen, eta Arkaitz Gabirondo Unai Amianorekin batera ari da, eta partida bikaina jokatu zuten hauek ere Oiartzunen aurreko ostiralean. Bero, partida urdinen aldeko joerarekin hasi da, batez ere Arkaitz Eskuza pilota desente galtzen ikusi dugu, baina oso aipagarria izan da bi aurrelariek partidari eman dioten hasieratik erakutsi dute eskuak ongi dituztela, eskuetatik fresko iritsi direla gaurko norgehiagoka honetara, eta hori pilotariarentzat udan eta abuztuan funtsezkoa da, abuztua izaten baita beti pilotari dagokionez hilabeteri maratoi luzeena egin behar izaten den hilabete. Hala ere bi atzelariak oso ongi, frontisa bikain baliatuz, pilotalekuari hasieratik egoki neurria hartuz, eta aurrelariak hasieran abagune gutxirekin ikusi ditugu, eta hori Rekaldek hobeto baliatu du, min gehiago egin du sartu denean, eta hasiera horretan Murua oso aukera gutxirekin ikusi dugu, eta ondorioz 5 eta 1 jarri dira aurretik. Hala ere ondoren bigarren tantoa egin da Murua jokoan sartzen hasi da, Rekalde gehiago nahasi du, eta ezker gantxoarekin ez, oso ongi egiten duen jokaldia da, ezker gantxoarekin aurkariari oinak bilatu, hori egitea lortu du, Ander Muruak, eta hor min egin dio. Eta bestalde Arkaitz Eskuzak ere gora egin du, pixkanaka Gabirondori bizkarra erakusten hasi da, eta bosna berdintzea ere lortu dute, eta hortikan aurrera Gabirondok izan du une kritiko bat, non atzean pilota batzuk galdu dituen, baina Gabirondok baino gehiago, Gabirondok bigarren zatian izan du, Rekaldek izan du. Horre partida hasiera ona eman dio, burutsu jokatzen hasi da, baina gero aurkariak hurbildu zaizkionean hor, jokaldi edo erabaki desegokiak hartzen hasi da, eta horren ondorioz aldea areagotu dute, Eskuza ere lasaiago eta sendoago jokatzen ikusi dugu, eta Murua berean, ezta, Ormabikoarekin eta minikeragarria eginez, kolpea luzatzen, eta aurrean batez ere parte hartzen partida hasieran nabaritu zaio bikoteari Ander Murua etzela jokoan sartzen ari, baina behin sartu denean hori nabarmena izan da. 12 eta 8 iritsi dira lehen etenaldira aurretik, ondoren 12 eta 10 ere harrapatu dituzte, baina berriro ere ihes egin dute. Kasu honetan Arkaitz Gabirondo lan ikeragarria egin du, lan bikaina, baina une batean pilota batzuk galdu ditu, Rekalde ere horren ondorioz partidatik irten da, eta 18 eta 13 iritsi dira bigarren etenaldi horretara, Muruak eta Eskuzak egoki jokatzen jarraitu dute, eta azkenerako horixe, 22 eta 16 amaitu da partida, azken zatian batez ere Ander Muruak sekulako azken zati egin du, jokoan oso parte hartzaile beste behin ere, eta ondorioz Murua eta Eskuza B-serieko Andre Maria Zuria torneoko finalean izango dira, eta erabaki eginda finala Murua eta Eskuza Amiano eta Landaren aurka arituko dira bihar, jada hurrengo eguna baita grabatzen ari garenean, eta gaur arratsalde gau partean ere, bihar jokatuko den final horien, orain lehen mailakoaren analisia jarraian izango duzue, baina bihar jokatuko den final horren
atarikoa eta pronostikoa egingo ditugu ohi bezala. Gogoratu beraz, Muruak eta Eskuzako 22, Rekaldek eta Gabirondok 16 Gasteizen